iritsi da egindako lan guztia artista liburu batean biltzeko unea. Hemen ikusi dezakegu kronologikoki ordenatuta sortu ditugun material guztiak. Hasi erabili ditugun txantilloietatik, letren duktusa ikasteko arkatzarekin egindako saiakerak, idazluarekin, minimum hitza eta pangrama inglesez berotze ariketak, pintzelarekin letren duktusa, pintzelarekin letrak lotuaz hitzak idaztea, pintzelarekin letra larriak gure lagunentzako eginiko bisita txartela. Ikusi hemen, artista liburua egiteko beharko ditugun material guztiak. Paper pila honetan ikusi ditzakegu egin ditugun saiakera guztiak. Eta beste pila honetan lortu ditugun emaitzak. Artista liburuaren lehenengo aldean jarriko dugu. Azal bat eta kontraazal bat jarriko diogu. Koloretako kartulinak erabili ditzakegu edo bestela geu koloreztatutako orriak. Bat azala eta beste bat kontraazalerako. Azaleren ostean orri bat gehituko dugu, bertan aurkibidea idazteko. Lan handia egin dugu eta lortu dugun paper zatia lodikotea da. Hau graparekin lotzea ezinezkoa. Beraz, beste teknika bat erabiliko dugu. Joskura japoniar. Gure liburua zentzu honetan irekiko da. Beraz, hemen izango dugu josketa lerro bat. Lehenengo pausua, kuadernaketa egiteko josketa lerro bat markatu behar dugu eta bertan 4 puntu. Baina, orain arte erabili ditugun txantilloietan, kuadernaketarako josketa lerroa esaten duen bat dugu. Eta bertan ditugu 4 puntu markatuta. Ditugun paper guztien alde hau parekatzeko kolpatu ezazu. Ondoren, pintza metaliko bat erabilita, paper guztiak lotuko ditugu mugitu ez daitezen. Hurrengo pausoan, mailua eta puntzoia beharko ditugu. Puntzoiarekin mahaia ez ondatzeko, jarri ezazu paperaren azpian egurrezko hol bat. Puntzoiarekin frogatu dut eta ez da nahikoa paper zati guzti hori zulatzeko. Beraz, zuloiek egiteko broka bat erabiliko dugu. Orain, aria eta jostorratza erabilita josiko dugu gure liburua. Hartu ezazu ari dezente. Egin ditugun zuloak 1, 2, 3, 4 eta atzealdetik ere 1, 2, 3, 4 markatu ditugu. Lehenengo, bigarren puntua atzealdetik, puntu horretan sartuko dugu jostorratza. 1,5 metro aria dugu, atzealdean utziko dugu horrelako ari zati bat, amaieran korapiloa egin ahal izateko. Orain, aria liburuaren bizkarretik, alde honetatik pasatuz, berriz ere bigarren puntura joan eta hor sartuko dugu jostorratza. Bigarren puntutik atera liburuaren azalera, eta hemen aria estutu. Orain, jostorratza sartu lehenengo puntuan liburuaren azaletik eta atzealdetik atera. Orain, liburuaren bizkarra inguratu eta berriz ere lehenengo puntu horretatik goitik behera josiko dugu. Atera, lehenengo puntuan atzek aldetik. Estutu aria. Orain, liburuaren burua, goiko partea, sokarekin inguratuko dugu eta 1 puntutik ere berriz josiko dugu azpitik aterata. Hurrengo pausoan, 1-etik bigarren puntura joango gara eta bigarren puntuan atera gara hor. Orain, bigarren puntutik 3. puntura joan eta bertan sartuko dugu aria. Puntu honetan pintza metalikoak traba egiten digu, baina 1 eta 2 puntuetan jositan nola daukagun, kendu genezake. Estutu 3. puntuan. Orain, atzeko aldean 3. 4. joango gara. 4. josi.
laugarren puntutik liburuaren bizkarra inguratu, eta berriz ere laugarren puntutik baina atzetik aurrera joango gara. Laugarren puntu honetatik liburuaren oina inguratu eta sartu jostorratza laugarren puntu horretan. Estutu. Urrengo laugarren puntutik hirugarren puntura, eta hirugarren puntuan atzetik atera, liburuaren bizkarra inguratu eta hirugarren puntuan sartu, atzetik atera, eta azkeneko pausuan korapilo bat egin. Eta soberan dagoen aria ebaki. Hemen dugu gure liburua.